Eibar, Debabarreneko Gipuzkoako eskualde historikoan kokatutako herria da. Bere ezaugarri nagusiak dentsitate altuko hirigunea eta orografia oso malkartsua izatea dira, eskualdeko jendetsuena delarik. Eibarko udalerriak ia 25 kilometro karratuko azalera du. Zeintzuetatik landaremuak 22,40 kilometro karratu inguru diren, hau da, guztiaren 180. Gaur egun 27.500 pertsonek osatzen dute Eibarko hiria. Hiria Deba ibaiaren arroan kokatzen da, Ego ibaiak eratzen duen haranean. Ibaiaren ibilbidean zehar dago eraikita hiria, honek bere urak Deban itsasoratzen dituelarik. Eibarrek Bizkaia eskualde historikoarekin mugatzen du mendebaldetik. Historikoki, Eibarko ekonomia nagusia sektore industrialari lotuta egonda gaur egun arte. Armagintza, josteko makinak eta bizikletak izan dira herriari izana eta izena eman dioten lanbideak. Horiek izan dira eibartarren lanbide ezagunenak grabatuarekin eta damaskinatuarekin batera. Landaremua 5 auzok osatzen dute: Otaola, Mandiola, Gorosta, Arrate eta Aginagak hain zuzen ere. Baserri auzo horiei baie ere esaten zaie. Bitxikeria bezala esan, Eibarko euskalkian honela deitzen dietela: Kinarra baie, Mandiola baie, Gorosta baie, Arrate baie eta Agina baie. Baina auzoak alde batera utzi eta azokan egingo dugu geldiunea. Goazen ba! Errebalgo merkatua Errebal plazia izena duena 1951ean eraiki zen, eta 2008 urtean eraitsi zen eraikin berria egiteko. Plaza berria aldiz 2022ko apirilean inauguratu zen. Gaur egungo espazioa balio anitzeko gune bada, baserritarrak bertan egoten dira azokan, Astelehenetik larunbatera goizeko ordutegian. Hala ere, ostiral eta larunbatak izaten dira baserritar gehienek postuak jartzen dituzten egunak. Bertan, Eibarko eta inguruko 15 bat ekoizle inguru egoten dira tokiko produktuak saltzen. Fruta, barazkiak, arrautzak, esnea. Ezagutu dezagun azoka gertutik. Bueno, Jon, Eibarren gaude, Eibarko azokan, kontatu iguzu, udaletik nolako garrantzia ematen diozuen azokari, azokagune honi, udaletik. Udalak garrantzi handia ematen dio azokari, ikusten duzuen bezala postu asko dauzkagu eta hemen Errebalen guretzako leku importantia da. Orain dela urte asko, bere garaian hemen eraikin handia eduki genuen, Errebaleko azoka, postu askorekin, gero beste leku batean egon ginen obrak amaitzu arte eta orain ona bueltatu gara eta ikusten duzuen bezala saiatu duguna da leku erosoa, leku ona eukitzea gure baserritarrentzako, euren produktuak saltzeko, ondo egoteko, eroso egoteko eta ikusten duzuen bezala jende pilo bat etortzen da egunero eta hori da gure intentzioa edo saiatu duguna. Leku aldaketa aipatu duzu, ezta, gune berria, gune goxoa edo egin nahi izan dezuela baserritarrentzat, mugimendua ere ikusten da ez da goizeko lehen ordutik jendea da bilela, nolako balorazioa egiten duzu azokaren inguruan udaletik? Gure balorazioa oso ona da, positiboa. Orain dela 2 urte isa hasi genuen hemen Errebalen. Eta, horretaz aparte, jende pilo bat etortzen da hori esan dudan bezala, baina astelehenetik larunbatera dauzkagu gure baserritarrak produktuak saltzen eta gure intentzioa, udalaren intentzioa da kultura hori sakontzea, ezta? Gero eta jende gehiago ona etortzea gure baserritako produktuak erosteko, ze pentsatzen dugun primerakoak direlako, kalitate oso ona dutelako eta horregatik pentsatzen dugu oso importante
importantia da, gero eta jende gehiago ona etortzea gaur hemen baserritarrekin, eta gero hemen Errebalen bebai postuak postuak jartzeko eta indartzea, ez da hori da gure intentzioa. Azoka, hemen daukagun azoka, indartzea, gero eta gehiago. Baserritarrak ez da, astelehenetik larun batera gerturatzen direla aipatu diguzu, bertako produktuen kultura ere sustatu nahi dezuela, baserritarrei ere indar hori eman nahi diozuela, erronkak aurrera begira, zer erronka dituzue azokaren inguruan? Agian aipatu ditudanak, hori, lehenik eta behin gure interesa edo intentzioa da hori, kultura gero eta importantia izatea, hori, jende asko etortzen da, baina guri gustatuko litzaigukeena da, gero eta jende gehiago, ez da. Ez dakit, hori da, lehenengo sektorea lagundu nahi dugu, eta nola, jende gehiago erakartzen, hori da gure intentzioa, eta, nola, kulturan sakonduz, oso importantia da produktuen kalitatea, hori pentsatzen dugu, eta gero eta importantea da, gure gizartean produktu kalitate onako produktuak erostia, ekologikoak, eta hori, eta nire ustez hori lortzen dugu hemen azokan, produktuak bertakoak dira, gure baserritarren produktuak, eta hori ez dakite kalitate, hori da. Neritz hementxe, zure postun gaude, Eibarko azokan, kontatu diguzu, zer daukezun hemen, zer ekarri dezu baserritik? Sasoian sasoikoa, hori beti. Ez dagoenian, beti esan dut ez dagoela. Hori momentuan dakau sagarra, porrua, letxuga batzu ongi azkenak izango diana, zenik ez dakat inbernaderorik, orduan azkenengoako indiaz, eta ongi azten gara sasoiko azaketan egukoa diala, ateratzen. Etxean ikusten duna porruak, asak, patata, kalabazak, kibixak, limoiak, letxugak. Horrengo garaiko barazkiak ez da? Bai, garaiko barazkia. Etortzen naiz, egunero, urte pila baten etortze gara Ibarrera, nire amama etortze zen, gero nire ama eta orain ni. Zuk azokan, zergatik saltzen duzu? Bezeruak indakagun harremana salmenta zuzenekoa hori baloratzekoa da, uste dut. Eta jendeak asko ondo hartzen dau, kolako gauzak. Jende asko kondiok ez dakiz zer dan sasoikoa, jatia. Adibidez, momentuan, toma bat eskatzia kanpokoa da imposible. Invernadero batzutan geratuko dira, baina bestelan ez dauz. Orduan beti esan diet, dauena dau eta ez dauenian ez dau. Zeure produktua saltzeko da diru pixka gehitxoa hartzeko modu bat dalako, direkto saltzeko. Bitartekaririk gabe ez da? Bitartekaririk gabe, bai. Norberak ekoiztu eta norbera saldu. Eta nolatan hartu zenuen edo erabaki zenuen azokan lan egiteko autua? Aipatu diguzu Ni lehen? txikitan hasi nintzen. Ni 12 urtekin hasi nintzen, plaza Sarrian. Gero bera junitzen ebai, obrak egon zianean, lagain eman lanagaitikan, pelukera nintzen, eta berri do gero ja familia eukin eman, eta berri do plantea unitzen, lehengo sektorera jutia, holan unien eziketa eta nitxulako danak batera uztartu. Eta, gaur ostirala, gaur Eibarren gaude, ez dakit egunero egoten zen hemen, beste azokan batea juten zean, nola antolatzen duzun astea? Ez, ni bakarrik Eibarrera. Eibarrera eta ekoizten duten guztia azoka bidez saltzen du. Batzuetan WhatsApp bidez enkargatzen didate eta etortzen dira ona jasotzera. Ero beste batzuetan, eroaten dutxet, euren etxera, urbildu ditzen diet. Gauzak erraztu egiten dituzu ez da? Bai, aldana. Ostiraletan etortzen naiz, aste barruan imposible. Iten dut bai bestelan, badakiten lanian dauzela eta ez dianak ailegatzen ostiral goizetan, iten diet bai, beraiei entrega egiten diet, etxera o lanera, beraiekin geratzen naiz. Kontsumo talde moduan ere funtzionatzen duzu beraz? Bai, baina berzatot dia, baina da oso... Murriztua? Bai, ze badaki lanian dauzela. Bestelan esaten diet etorri eta ikusi zer dauen hemen asko dau, eta jendeak ez daki. Gaur egon gaztian dako oso zaila da. Merkatu batera etortzea egoizetan bakarri gauz.
Zukaro azokan zergatik erosten duzu? Gertuko gauza dialako, amengo basarrikuak eta guzta gutxe jata beti etortzia. Eibarko basarritxarrekin egon eta amengotxe produktuak erosi. Uste dutelako oso importantia dela, amengo produktoriari, mesedietze eta bataz be, gure produktu, jaten duguna be bai, elikadura osasuntzua, eramatia agora, ez? Azokatik zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Temporadan, asko, harremana, ezaguna dia danak, harremana, eta gero, amengotxe produktu fresku hartu, temporadakua, eta ni dana erosten dute merkatu plazan. Isa egunero etortzen naiz. Bai, gaina hemen astelenetik larun batera daukazu, ez da? Bai, isa egunero. Ni hasi nintzen, pandemia ondoren, eta zelan WhatsAppatik, ematen dezta bat dela oso erreza, etzeko erosketa, eta kasu honetan nik nire etzeri osten diot, eta bera, bialtzen dugu WhatsAppa zer dauen hastian, eta guk bialtzen dugu, eta etortzen nahi zuena, eta oso askarra jaso, eta oso askarra da niretzako, oso komodua, erosua da. Erosua. Bai, niretzako bai. Eta hemen, merkatun zer topatzen duzu, beste zentro komertziala handitan edo beste denda handitan topatzen ez dezuna? Hombre, gertekizuna, harremana, eta gero produktu amengotxia, freskua. Bini asko joaten naiz mendira. Eta ikusten dut enbasarritxarrak hortuan hartzen gauzak eta gero bisamonian ere txian areporruak. Eta baloratzen dezu hori ez da? Asko. Gure txian dana gainera, Nik nire umiak etortzen dianian etxeran, nire loi batzu apesatetzen. Honek basarriko izena, No bakarri label de Eibar, sino basarriko izena. Oida. Asko gustatzen jata niri. Garaiko produktuak oso importantia dela jatia. Egun badakagu supermerkatu guztietan dakagula denetik. Baina, amengo dakagu, ziurtasuna amengoa dela produktu, hemen ekoiztutakoa, eta jaten duguna garaikoa eta sasoikoa, eta nik uste dut hori oso importantia dela. Astuta geneukan ja hori. Eibarren ere erosketak eginda, boltsak beteta, eta orain Xabiren ganagoaz, barazkiak berari ematera. Goazen. Iritsi naiz, Xabi? Goiz zabitza, motil. Bai, korrika, ikustezu, bata eta bestea. Mentxe dauzkeztu, astonetako erosketak. Bale, primeran. Termuzko platera prestatzen duzun gaurkoan. Zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Kaixo, hemen daukegu gaur presentatzeko plater berri hau. Egin behar dugu ravioli patata, barazkiakin, almejak eta gambak. Barazkiak hemen dauzket eozen surtida jarri dezakezute, hemen dauzket porrue, bainak, piper gorrie, berdea, hemen faltazei jartzea kalabazina. Orduan, moztuko dugu, ez dugu asko behar, zeren hor daukegu egingo dugu ravioli bat. Orduan, moztuko dugu txiki, bale? Honekin nahiko. Eta egingo duguna da, sartai hortan dana gurinakin, ez negai pixka batekin jarriko dugu, zutan. Eta eindanen momentun, gehituko dugu hor, almejak, eta otarrainskak, bale? Hor, dana txiki-txikin behar dugu, gero erdin jarri behar dugula patatak. Orduan, hau indakon jarriko dugu zutan, hau indakon jarriko dugu almejak eta gero otarrainskak. Almejak irekitzen den momentun, aragiek enduko dugu, bale? Baina hoi gero esplikatuko dugu. Hau momentuz, zutan jarriko dugu. Beno, esan dugu bezala, hemen ja prest daukegu, ontarraizkak guantxe jarri dugu, barazki guztik hemen ja egin da praktikamente, orduan jarriko dugu, almeja guztik, eta
egiten nahi denen, irik ingo die, orduan bere haragie atera ingo dugu, bale? Orduan, haragie aterata, dana nahastu eta horrekin raviolioa. Dala, hemen egin detena da kolatu dana, bale? Bakarrik hau erabiliko dugu barrun jartzeko, eta kolatu duguna, saltsa guzti horrekin, hau dekoratu dugu platera, o basea jarriko dugu. Edo, orduan, montatzekoa, begira nola dauket patata, hemen moztuta dauket patatea, hola, fin-fine, bale? Ia transparentea. Honekin raviolioa ingo dugu. Hemen dauket ja bat montauta, eta gurinekin igurtuta. Orduan, ingo duguna, hasiko gea jartzen, hola, eta lore bat ingo dugu, bale? Hau hola fin-fine mozten da, zeren labea sartuko dugu gordine patatea, bale? Hau egin dezakezute, hombre, guk makinak egiten dugu, baino egin dezakezute mandolina batekin, baino importantea da fin-fine moztea, bale? Bueno. Eta holaxe. Bueno, hemen oain, erreienoa. Jarriko dugola, koloretsu. Bale? Pixkatola plasta hau. Eta hasiko gea berriro, hau, egingo duna tapa hau, bale? Jarriko dugu bat hola, gainen. Eta besteek. Holaxe. Holaxe, bale? Gaz pixkat, bale? Holaxe. Piper hautsa. Holaxe. Eta oliba olioa, botako diogu pixkat. Hola, bale? Eta labea 10 minutu 150 gradutan. Beno, hemen daukegu raviolia, pixkate kolore hartu du eskinetik, eta oztu baino lehen, pixkatola gortu egin da, patata frejitu egin die, baino barrutik ja egin da, erreiuna guzti, erabiliko dugu hau, politena netzat, enplatatzeko, bale? Orduan, hemen daukegu bere saltzea, goratu nola egin dugu hemen barazkik, almeja, gotarraizka eta guzti. Orduan, hau aprobatxatu kola egin dugu dana, erreienua hemen jarri dugu, eta hau aprobatxatuko du saltza bezala. Hau, erreix jarriko dugu. Erdin, bale? Hola, pixka geixeo. Bale? Eta, a ber, nola atatzen da nau. Bale, primeran. Hau jarriko dugu hemen. Hortxe. Eta, betikoa. Hola, perejile pixka kolore emateko. Baga, eta hemen dezue, platertxoa, raviolia, patatakin egindakoa, eta barazkiak, almejak, eta otarrainskak. Honegin. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, platera beratsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Hurrengora arte.